aipatuko dut Swans, beti denik erakutsi duten esperimentetxeko grinagatik, eta hain gordinak izateagatik, asko gustatzen zaite zuzenekoetan erabili duten muturreko soinua, eta niretzat jarraitzeko eredu bat dira. Kasu honetan aipatuko dut The Ionic Spell diska, Bartzelonako Stan Steel taldekoa, eta disko hau ziurazki izango da nire bizitza osoan zehar gehien entzun dudan diska, eta eragin handia izan du nire musikan, eta nik uste isla daitekeela nire konposizioetan ere. Ederra iruditzen zait Jose Gonzalezen Cruces kanta, maisuloan bat iruditzen zait. Ederra da musikariak, Jose Gonzalezek nola jotzen duen gitarra, nola jokatzen duen dinamikarekin, gitarraren volumenarekin, eta abesti nahiko xumea da, nahiko biluzia, soilik ahotsa eta gitarra dauka, baina niretzat nahikoa da, ederra da, dagoen moduan. Oso hitz ederra iruditzen zait Triana taldeko Señor Troncoso kantaren hitza, baina aipatuko dut eta aldarrikatuko dut Laino eta Belatza artean kanta, bere musikariarena. Eta adibidez, abesti honek badauka zatitxo bat, non esaten duen batzutan amiltzen zara, zaude lasai ez zara bakarra. Eta ederra iruditzen zaite kanta hori eta empatiako ariketa hori. Abeslari moduan aipatuko dut Dave Eugene Edwards, Goben Hans eta 16 Horsepowerseko taldeen burua. Eta adibidez, asko gustatzen zait nola jokatzen dituen mikroekin zuzenekoetan, bata distorsioarekin eta bestea soinu garbiarekin, zenolako jokuak egiten dituen ahotsarekin, bi mikro horiekin, soinu ezberdinekin, ezta? Eta gitarrari dagokionez asko gustatzen zait Dylan Carlson, Earth taldeko gitarra jolea, bere soinu ilunagatik eta dinamikagatik, niretzat eredu bat da ere bai. Euskarri asko erabiltzen ditut musika entzuteko, adibidez furgonetan gehien bat CD-a da nagusi, streaming egia da gero eta gehiago erabiltzen ari naizela, baina era berean, astirik badaukat, etxean gustatzen zait vinilo on bat entzutea, ganoraz eta patxadaz eta kaskoekin. Duela urte batzuk egon nintzen Rincon Pio Sound aretoan, eta oso leku bitxia eta zoragarria da. Extremadurako lautadan dago, lekutan egia esan, guztitik urrun, eta leku oso polita ederra da, eta naiz eta oso urrun egon, hala ere jendea gerturatzen da, eta hango jendeak oso ondo eramaten du eta oso ondo tratatzen ditu musikariak. Horregatik aukeratzen dute leku hau. Nostalgian murgilduko naiz eta aipatuko dut Deustuko gazte lokala. Han batez ere kontzertu asko eman ditudalako, beti oso gustora, baina era berean ikusle moduan leku paregabea da eta oso oroitzapen ederrak dauzka. Mundiala eta Adarra izan zen 2018an Uso Pop jaialdiaren barruan, domeka batean, Sarako egurrezko eliza txiki batean, Mari Arnal i Marcel Bagez bikotearen kontzertua. Nik uste dut hor geuden guztiok hau beti horz geratu ginela, Ollipurdiarekin eta zoragarria izan zen eman zuten kontzertua. Eta teloneroak Orbel aipatzeko ere bai, eta aldarrikatzeko taldea. Gutxi gora bera 13 urteekin edo, gurasoek emandako pagarekin, kasete formatuan Blur taldeko The Great Escape diska. Eta erosi nuen Santutxuko elektrotresnetako denda batean. Azkeneko diska esen izan kasete formatuan, vinilo formatuan baizik, eta izan zen Psychotic Monks taldeko Private Meaning First. Gasteizko vinilora dendan. Gasteizko alde zaharrean dagoen viniloen denda batean.